EH Bilduk prestotasuna adierazten du Aldundiarekin 2019ko garraio publikoaren tarifak lortzeko. Gure proposamena oso zehatza da eta oso erraza ulertzeko. Gu planteatzen dugun gauza bakarra da, batetik, transbordoak doakoak izan dadila, eta bigarrena da, 51 bidaiatik aurrera doakotasuna. Hori posible da, ezin dugu itxoin hurrengo legealdira. Gu planteatzen duguna posible da. Foru Aldundiak eta Eusko Jaurlaritzak zailtasunak baldin badituzte adostasun batera iristeko, gu prest gaude negoziatzeko. Eta baldintzak erraza dira, onurak sortuko luke Gipuzkoako herritar guztiei eta posible da gaur egun aurrera ematea. Aurreko legealdian EH Bilduk sekulako aurrera pausoak eman zituen. Batetik mugi txartela martxan jarri zuen, eta bestetik eskualde guztietan sekulako hobekuntzak egin zituen garraio publikoan. Bada garaia beste aurrera pauso bat emateko eta tarifen inguruan hausnarketa sakon bat egitea eta guk planteatzen ditugun gauzak aurrera emateko.